Horregaitik diogu feminismoa lehen lerroan jarriko duela Euskal Herria Bilduk Bilbo handiko sei udalerri esanguratsuenetan. Soilik horrela lortuko baitugu emakumeok periferiatik erdigunera pasatzea. Eta soilik horrela bermatuko baititugu emakumeon behar izan eta aspirazioi erantzungo dieten politika publikoak gauzatzea. Herri programa garatzen egon garenean konturatu gara badagoela sektore bat emakumeok nagusi garen sektore bat eta emakume migranteak bereziki eta da zaintzarena oso importantela Getxon eta horretan emakumeak erasotuak izaten ari dira. Horregatik gure politika sozialetatik, gure politika ekonomikoetatik ere bultzatuko ditugu emakume horiek enpoderatzea, emakume horiek biltzea, kooperatibak sortzea eta defentza neurriak izatea. Naiz eta hemen lan produktiboa nolabait izaten da lehenengo hilaran edo lehenengo lerroan jartzen dena, guretzat oso importantea da lan erreproduktiboa eta lan ezproduktiboa deitzen den hori. Eta horregatik gure politika sozialak, gure politika ekonomikoak bide horretan joango dira ere. Portugaleten gastu publikoaren erabilera genero perspektiba txertatzeko hainbat neurri martxan jarri nahi ditugu. Hoien artean, klausula sozialak kontratazio publikoetan eta diru laguntzetan ezartzea. Diru laguntzetan genero perspektiba ezartzeko ez ditugu lagunduko sexuarengatik diskriminatzen dituzten jarduerak. Era berean, emakumeen parte hartzea bultzatzen duten ekimenak aurreikusiko ditugu. Bilboko realitateari dagokionean, esan behar dugu EAJ-aren agendan ez dagoela berdintasuna. Eta horren adibide argia da, berdintasunari eskaintzen dion aurrekontu murritza. Hain zuzen ere, aurrekontuaren 0,26%. Horren aurrean Euskal Herria Bilduko kideok lehen neurri bezala emakumeen etxea eratzea planteatzen dugu. Jada beste toki batean emaitza honekin martxan dauden emakumeen etxeak bezala. Emakumeen etxe honek bi helburu edukiko lituzke. Alde batetik, emakumeen parte hartzea sustatzea hiriburuaren bizitza sozialean eta politikoan, baina baita ere norbanakoen ahalduntzea, hau da, emakumeen ahalduntzea. Basauri emakumeon eskubideen aldeko borrokan erreferente izan da eta bada. Baina ez dago dena lortuta, ez da pentsatu ere, berdintasunerako bidea oso luzea baita. Basauri badago proiektu estrategiko bat, Maria Enea deitzen dena, emakumeen etxea, eta demostratu da zelan nolako proiektu estrategikoak behar beharrezkoak dira emakumeentzako eta emakumeen jabekuntzaen alde lan egiteko. Horrezegatik, gure proposamen importantena izango da Marianean balorean jarri eta ahalik eta baliabide gehien bere alde jarri. Indarkeri matxistaren borroka horretan iruditzen zaigu Galdakako EH Bildutik lan asko egiteko dagoela eta bertan iruditzen zaigu emakumeon boteretzea dela lehenik eta behin eman beharreko pausua eta hortaz neurri zehatz moduan planteatzen dugu behin udaletzera llegatuta herriko ikastetxe guztiekin akordio eta kontzertuetara llegatzea formakuntza etengabe bat eman ahal izateko eta interbentzio lanetan aritzeko batez ere emakume gazteon boteretze lan horretan aurrera elkarrekin elkarlan bat aukiteko. Etxegiten dugunean urratsak eman behar direla berdintasunerako, urratsak era berdinean eman behar dira bebai bizibilitatean. Bizibilitate hori ulertu behar dugu gainera era bere osotasunean, era integral batean. Eta zentzu horretan guk lan egingo dugu herriko paisaian bai emakumeak eta bai borroka feminista goraipatzeko irudiak eta izenak agertzeko. Eta zentzu horretan ere ezin dugu ahaztu dibertsitatea, aniztasuna. Eta bebai aukera sexual eta aukera identitario anitzak ikustarazteko ekimenak bultzatuko ditugu.